Zuak liburutegira, Donestebeko liburutegira etortzen zaretelikan, aiz kezkatuak egoten zarete euskarazko azkeneko nobedadeak hemenote dauden. Eta gehienetan harrapatzen dituzue. Eta ez baduzu harrapatzen, eskatu lasai ederrean lortuko ditut eta. Eta ikus dezazuen ze ale pollita ditugun, 3 adibide aurkeztuko dizkizuet. Euskarazko bilduma zoragarri horretatikan ale batzuk ekarri ditut eta aurkeztu nahi dizkizuet. Lehendabizikoan, Sapiens, gizadiaren historia labur bat. Bertan, egileak historia hankaz goiti jartzen du eta izugarrizko gogoeta eta hausnarketa bitxi egiten du. Erraten badizuet 45 hizkuntzetara itzuli dela liburu hau, gozamena izanen da jakitea, euskeraz ere egin dela eta irakurtzeko aukera badugula. Ausartu zaitez. Pandemia garaian hain gustagarria diren autolaguntza liburu hauek, hementxe duzu bertan egina eta aiz lagungarria izanen da, badakigu burutikan ez gaudelakoz, sobera sano, bizitu dugulakoz, bizitu duguna. Eta akitzeko, 3. multzoan, hainbat liburu ekarri ditut ikusteko, barazkigintza, senda belarrak, umeen elikadura, leyendak, eta gehiago izan daitezke, ikus dezazuen, hain gustagarriak eta interesgarriak diren gaiak, euskeraz ere irakurtzeko eta gozatzeko aukera baduzueta.